Bueno, hau hirugarren testoa oso zaila da, baina noizbenka atera egin da. Horrexegatik irakurriko dugu testua eta hau ez da, bueno, esan dut zaila dela, baina benetan ez da hain zaila. Bueno, hasiko gara. Testu hau da, ezta? Denok nahi dugu zoriontsu izan, ezta? Gogoratu, Hori beti izaten dugu klasean. Denok nahi dugula zoriontsu izan. Entzun orduko, denek ados onartu zuten nik esandakoa. Orduan, Agustinek esandakoa. Eta zoriontsu deritzozue nahi duenak ez daukanari. Ezetz esan zute denak. Hori oso argi dago, ezta? Eta zer, nahi adina daukan oro izango gote da bada zoriontsu? Hori da galdera, ezta? Galdera. Nahi adina daukan oro izango gote da bada zoriontsu? Eta amak erantzun. Gogoratu. Ama edo txikitsu batek hitz egiten duenean, normalean, testuaren tesia da. Eta zein da tesia? Orduan galdera da. Nahi adina daukan oro izango gote da bada zoriontsu? Hori da galdera, ezta? Gauzak onak nahi eta edukiz gero, bai zoriontsua da. Gauza onak nahi eta edukiz gero, gauza onak nahi eta lortzerakoan zoriontsu da. Gaitzak nahi dituenak, ordea, lortuz gero ere zorritxarrekoa da. Orduan, gauzak lortzeak ez digu ematen zoriontasuna. Zoriontasuna emateko nahi ditugun gauzak onak izan behar dira. Berrizako dut, ezta? Orduan, gauzak lortzeak horrek ez digu ematen zoriontasuna. Zoriontasuna emateko edo zoriontsu izateko guk lortu behar ditugun gauzak onak izan behar dira. Iribarrez eta Pozarrek esan nion. Amari, ezta? Filosofiaren gazteluan sartzea lortu duzu, ama. Orduan, hau, esaten badu Agustinek, hau da testuaren tesia, ezta? Gauza onak nahi eta edukiz gero, bai zoriontsua da. Gaitzak nahi dituena, ordea, lortuz gero ere, zorritxarreko da. Hitzak soilik faltesan dituzu. Filosofiaren defentsa eta gorespenerako Zizeronek idatziko Hortensius liburua. Bezain egoki mintzatzeko. Hangoak dituzu hitz hauek. Horra bada, filosofoek ez zehazki, baina eztabaidarako prest dauden guztiek, filosofoek ez, baizik eta eztabaidarako prest dauden guztiek akademikoek, diote zoriontsu direla nahierara bizi direnak. Errakuntza galanta. Hori ez da egia. Orduan, zaldi hau ez da egia. Vale? Komeni ez dena desiratzea zorigaitzik handiena bai da. Amak zer esan du? Amak esan du. Gauza onak nahi eta duz gero, bai zoriontsu. Baina gaitzik nahi dituena, orduan, lortuz gero, zoritxarrekoa da. Orduan, komeni ez dena desiratzea zorigaitz handiena bai da. Nahi duzuna ez lortzea, baina zorigaztoa da, komeni zaizuna lortu nahi izatea. Orduan, txarragoa da, ez da? Txarragoa da. Zoriak ekarlezaken ongia baino gaitz ugariago ekartzen bai du nahimenaren zitalkeriak. Orduan, gaitzak diren gauzak lortzerakoan, lortzen duguna ez da zoriotasuna, baizik eta zoritxarrekoa. Hain osenki onartu dituen hitz hauek ezen beraren sexuak baitu hemen matxismo hutsa, ezta? Naiz eta ama esan, naiz eta emakume izan, bueno, pues berak esandakoa ondo dago. Orduan, hain osenki onartu zituen hitz hauek ezen beraren sexuak erabat ahosturik, alboan gizon handi bat geneukelako geuden. Baitu, haiek uste zuten, baitu, ezta? Hau da matxismo hutsa, ezta? Eta nik nire artean al nuen neurrian pentsatzen nuen zein iturri jakoizkotik isuri ote zitzaizkion egia horiek. Iturria da jagoikoa. Agustinen ama kristaua zen. Ordun,
Galdera dago, ezta? Nahi adina daukan oro izango ote da bada zoriontzu? Eta amak esaten du, eta hau da idea nagusia, ezta? Gauzak onak nahi eta dukiz gero, bai, zoriontsu da. Gaitzak nahi duena, ordea, lortuz gero ere, zoritxarrekoa da. Vale? Eta hemen, ideia berdina dago, ezta? Komeni ez dena desiratzea zorigaitzik handiena bai da. Nahi duzuna ez lortzea, baino zorigaiztokoa da, komeni zaizuna lortu nahi izatea. Bai? Orduan, hemen agertzen dira, hitzak dira zoriontzu, gaitzak, zoritxarreko, baina hitz hauek ikasi ditugu. Hemen ez da agertzen, baina posible alda, ataraxia agertzea. Ataraxia. Eta zer da ataraxia? Ataraxia, zuhurtziaren praktikak ematen duen arimaren lasaitasuna. Nahasterik eza. Pentsamenduetan oreka eta plazerretan neurria. Epikurismoak eta estoizismoak ataraxia beruteko dute zoriontasuna. Lortzeko baldintza modua. Orduan, zer da ataraxia? Zuhurtziaren praktikak ematen duen arimaren lasaitasuna, nahasterik eza, pentsamenduetan oreka eta plazerretan neurria. Epikurismoak eta estoizismoak ataraxia beruteko dute zoriontasuna lortzeko baldintza modura. Eta honekin bukatuko dugu. Agustin.